Idazlea eta irakurlea, hemen entzun ditugun nahi bat iritzitan garbi geratu da, jara ez dira gauza bere iriak, ez dira bi. Inoiz ala izan bat dira. Ez writer eta ez reader. Inglesek reader esaten diote, ube bikoita zazita. Idazlea eta irakurlea biak biltzen dituen mutazio eder horri. Gorka bereziatuari irakurnia nik euskarazko baliokidea, idazkurlea. Angel Otsundiri ikasi diogu zenbat hitz egiten duten liburuek guta. Azmarkek nor naizen esaten dute. Ez naizela beste hula, baizik eta ni. Baina ez dute esaten zer naizen, eta are gutxiago nolakoa. Ez dute zer esaten urtetan zehar izan ditudan zaletasunez, kezkez, zalantzez, galerez, deskuiduez, hankasartzez. Biblioteka batek ordea hori guztia kontatzen du. Azmarkek gaizkilea bilatzeko balio dute, baina ez gaizkilearen ibilbidea eta gaizkia egiteko motiboak. Kultura eta aisialdia gehiegitan nahastu eta berdindu egiten diren garaiotan, literaturaren aldeko aldarria egin nahi dut gaur. Literatura baita inoiz berritasun izateari uzten ez dion albiste sorta, edo hori da bintzat bere bokazioetako bat. Inoiz berritasun izateari uzten ez dion albiste sorta izatea. Gogoratzen ez ditugun gauzen memoria izatea. Edo, Rafa Ruedak abestu bezala, iraganak zulorik izango balu, ispilua luke atean, non iragana eta oraina, elkarri agurtu eta solastu ahal izan. Liburua ukitzen duenak gizaki bat ukitzen du, esaten zuen Walt Whitmanek. Eta sentimendu horrekin txe behar genuke behar bada idatzi eta irakurri. Egun da maika idazkurle eta bat gehiago. Mila esker eta bat gehiago. Bidez sortzen dena, helburuak baita.